Euskal Presoak eta Iazlariak etxan ditu gulako, Bilbon egonen nahi zortagaren amalauean. Pour le respect des droits des prisonniers, je serai à Bilbo le 14 janvier. Guk ere esatzen dugu. Sarek deituriko Bilboko manifestazioan izango naiz, urtarrilaren 14an. Euskal preso politikoen egoera salatzen dut. Dispertsioak giza eskubideak urratzen dituelako, nik salatzen dut. Kristal baten atzean ikusteko milaka kilometro egin beharrak amorrarazten nauelako eta herrian bertan besarkatu nahi ditudalako, nik ere salatzen dut. Salatzen dut. Denuncio a este Estado que impone una política penitenciaria basada en la venganza. Denuncio a este Estado autoritario que arbitrariamente excluye de derechos a sus ciudadanos. Por eso, reivindicar los derechos de los presos el día 14 es también reivindicar la democracia. Euskal presoen, senideen eta gizarte osoaren eskubideak defendatu behar ditugulako eta espetxe politika nazkagarri honekin bukatu behar dela aldarrikatzeko, oihukatzeko, 14an denok Bilbon elkartu behar gara. Nik ere salatzen dut. Okainan bekainak barriz, estamuz bat eta azken botik.